Hiru euskal konpainiek bat egin dute Shakespearen Hamlet lan ospetsua euskaraz taularatzeko. Arte drama Le Petit Théâtre du Pen eta Déjà Vu konpainiek osatzen dute hirukotea. Ez da lehen aldia ordea, hirurek elkarrekin lan egiten dutena antzerki lan bat taularatzeko. Errautsak lan arrakastatsua izan zen lehena. Genekien ekingo genuela beste antzerki bat ondotik. Hala behar ez. Artistikoki, ekonomikoki eta ametsak segitzeko. Eta bat hasira ipatzen Hamletola irrigiteko. Eta azken finean hasira hitz egiten, zer zen obra, nun, nola, zer kontatzen zuen gure egoeraz, zer erronka artistikoa zen, obra komplikatu bat montatzea. Asko izan dira, Hamleten inguruan egin diren interpretazioak eta eman diren ikuspuntuak. Lehen komunista izan zela, judua zela, edota emakumea zela irakurri eta esan izan da. Oraingoan berriz Hamlet eguneratu nahi izan dute, eta oraingo honetan Hamlet euskal gazte bat izango dugu. Guk egin dugu gure teoria. Hamlet gaur egungo gazte bat da. Hamlet gure lehengusu bat da, osaba bat, edo iloba bat, baina ezagutzen dugu Hamlet hori. Estenografia sumea erabili du Simon Fuchs zuzendariak. Holtza gainean berriz, 7 izango dira arituko diren aktoreak. 3 taldeko aktoreak dira. Bada Le Petit Théâtre du Pen taldetik, bada beraz Manez Fuchs eta Maika Etxekopar. Arte dramatik Iñaki Ziagusta, Miren Trapu eta Ander Lipuz. Eta Déjà Vutik, Ainara Gurrutxaga eta Urko Redondo. Eta beraz, 3 taldeak eramaiten dituzte hainbat eta hainbat obra eta horren parte dira. Hamleten bira azaroaren batean hasiko da Lapurdin, hortik Azpeitiara joango da. Azaroaren 3an berriz, Bilbon izango dugu Arriaga antzokian. Azaroaren 7tik 10 Donostia eta Gasteiz bizitatuko ditu. Eta hortik aurrera, Hendaian, Durangon eta beste hainbat tokitan ikusteko aukera izango dugu.